Ackerman txutxumutxuka. Benetan ari naizena, jara, neska horrek naska eginda nauka. Ondari biraino etorri, bera ikustea propio, eta ez azaltzea ere... Bueno, orain izango du gainera, etxekiela itzordua genukala. Nik pertsonalki deitu nion eta. Begira, hurrengoan, ez gea berekin geldituko, takitxo. Begira, batzuk ez dira gurekin bat etorriko, baina nik pertsonalki zuk bezala pentsatzen dut. Aizu, hartuko dugu zerbait kontxitan eta hola lasaiago hitz egiten dugu? Begira, beto. Nik ere pertsonalki mezu bat bidaliko diot, jakin bezala, haserra gaudela. Hombre, eta ni pertsonalki ere bere etxeraino jungo naiz. Eta esango diot zer pentsatzen dugun. Bere etxera? Egon, kontatuko dizut behin ze pasa zitzaidan bere etxera joan nintzenean. Kontatu. Pertsonalki gehiegitxotan erabiltzen dugu euskaraz. Horren ordez, izen ordain indartuak erabilditzakegu. Nik pertsonalki deitu nion, esan beharrean, nik neuk deitu nion esan dezakegu. Edota, ni ere pertsonalki joango naiz bere etxera esan ordez, ni neu ere joango naiz bere etxera. Aixo, nago egiten kontuak... Eta uste dut 3 aldiz harrapatu dudala gezurretan. 3 aldiz bakarrik, nik uste gehiago ere izango ziela. Oraingoan esan du, mugikorra ez duela entzun, zegoela pasatzen aspiragailuak. Aspiragailua pasatzen ez dela? Hoi da bere aitzakia, den zikinakin. Zerbait behar duzu? Ez, lasai. Aizu, eta idurrerekin jarraituz, Da narraz hutsa, Bueno, guatzen za Bixenten ezkontzara nola etorri zen jantzita? Hoi lotxa, Ez dut gogoratu ere egin nahi. Gorritu egiten naiz akordatze hutsarekin. Eske ezaka bate, klaseik. Kontuz, esaldiaren barruko osagaien ordenarekin. Kontuak egiten ari naiz, edota kontuak egiten nago esango dugu. Baina, nago kontuak egiten saiestu egingo dugu. Gauza bera, da narrazutxa esaldiarekin. Horren ordez, narrazutxa da esango dugu. Aizu, hurrengoan, ni neu joango naiz eskatzera. Ze iruditzen zait, zerbitzari hori kontu jaten da bilela. Zuk uste? Bai, tankera txarra dauka. Baina, bueno, idurreren kontuarekin jarraituz. Agian ahaztu zaizu, baina datorren astebururako afari antolatu du bere etxean. Eta zugun gozea? Nik neuk ez dauka joateko asmorik. Orduan ni ezaren ez joango, eta Mikel Pablori deituko diot, konbentzitzeko eta bea ez juteko. Lasai, ni neuk dituko diot. Ikas dezala idurre, lagunak behar bezala zaintzen. Ni neu arduratuko naiz horretaz. Eta aldatzen ez badak, lagun guztiak galduko ditu. Lagunak baldin baditu oraindik. Baten bai geratzen zaio. Ni idurreren lagun mina naiz. Pertsonalki esamoldea gehiegitxotan erabiltzen dugu. Horren ordez, izen ordain indartuak erabilditzakegu. Adibidez, nik pertsonalki egingo dut, esan beharrean, nik neuk egingo dut, esango dugu. Edo pertsonalki arduratuko naiz, esan beharrean, ni neu arduratuko naiz, esango dugu. Bigarrenik, esaldi barruko osagaien ordenari ere erreparatu diogu. Adibidez, da narraz hutsa, esan beharrean, narraz hutsa da, esango dugu. Edo, nago etxeko lanak egiten. Ez, etxeko lanak egiten nago, edo etxeko lanak egiten ari naiz, esango dugu. Argi geratu baldin bada, betikoa, honekin, edo arekin, baina egin.